Kaixo, txorienetarrok, barikua, ostirala, famatuen eguna. Bai. Eta bakizue, gaurko egunetan ekartze dituela aurpegi ezagunen errezetak edo euren proposamenak. Eta gaurkoan, proposamen hori Amaia Aldaiek ekartze duzu. Nik aldaketa bat einjot, baina, zuek ikusi deizuen bidixo bat bidea jozu. Hemen doa, Amaia Aldairen bideoa. Haupa Txoriene, haupa Sigor, haupa Patrizia. Kaixo. Zuen programa ikusten dudan bakoitzean, izugarrizko gozea sartzen zait. Eta programa edo saioa oso divertigarria dela uste dut. Nire plater guztokoena oraintxe bertan, isokin tartara aguakate eta sesamoarekin izango litzateke, eta limo isuku puntu batekin. Behin asiatiko batean afaltzen nengoela probatu nuen plater bat izan zen, eta isokinak eta aguakateak duen leuntasuna eta limoiak ematen dion garrat zaporeoren nazteak itxelesko bat direla iruditu zitzaidan. Animo eta ea zer egin dezakezuen zuek. Hor, dastaketa gaina leuntasuna, garratza. Oso ona, bai. Bai. Bidixo, olakoak geixo nahi ditzu. Eskerrik asko, Amaia. Ni, aurdun nauen honetan, tartarra ez dotzute ingo, baina, uste, norbaitek eingotzula, zigoriturretak, alegia. Baina, nik abiatuta zuk eman dituzun osagaiekin, aguakatea, punto zitrikoa, limana, eta isokina, eingot tartarantzerako bat, baina kosinauta. Eingot poke bol bat, hau da, arrozakin joaten dana, fruta desberdinekin, isokinakin bebai, baina eingotena kosinatu. Bestaldian, egongo da, aurdunen bat igual, baina bebai jende askok ezakola gustaten, arrain gordina. Gordina, jati, hori da. Nire amagin arreba, adibidez. Beraz, pertsona horrentzako, gaurko pokebola. Errezeta, holaxe. Edo, zuk nahi duz aurreratu zegin gozun lehen. Esan duzu. Nik azkenean tartar bat ingo du, baina ezberdintasuna, nik azidotasuna eta barik, nik dinamita sartuko diot. Zerbait berri ekarri nahi nuen, eta badago saltza bat japoniarra, rayu, deitzen dela, eta ja... Rayu. Horrekin, olio espeziatu bat, pipermin pila badukala, eta beraiek erabiltzen dute ongarri moduan gauza ezberdinei, ramenai eta gainetik eta botatzeko. Orduen, tartarra ingo dut, eta ero saltza hori botako dut, nahi izan eskero. Eta zuretzako ingo dut, aguakate tartarra. Eskerrik asko, Zigor. Eskertzen duzut. Gaurko astia ikusi baduzu Txoriene, pikante dator. Eta gaurko saioa, amaitzeko, pikante bukatuko dugu. Errezeta, holaxe. Lehengo sushi arroza egoziko. Ospina sukriakin eta gatzakin nahasi da arroza egozitza dauenean hori gainetik botako zau. Isokina laukitan ebaki eta soja saltza, olixo apur bat, estixa, berakatz hautza eta piper hautzakin nahasi da ontzen utziko. Gero ingo bang saltza, hori itxeko maionesa, soja saltza, saltza gazigozoa eta ziratxa nahasi eta gorde. Entzalada bat osatuko mangoa, aguakatea luzokerra laukitan mostuz, oliba olioakin, lima sukuakin da martorriakin onduz, eta gero izango da, isokina plantxan eitxia, kosinauta dagoenean bang saltzakin nahaztia, eta ontzi baten arroza isokina eta entxada jartzea. Sesamoa sisiekin zerbitzatu, eta listo. Beraz, hau, zuretzako doia, Amaia, espero dut gustatzea. Eta bestela, bang. Bang. Saltza. Nancy Sinatraren abestia. Arroza sushiarena erabiliko dut, eta horretarako ingo iragazi uretan. Iragazi. Ingo garbitu. Orduan, urak garden atara arte. Paketiak esaten zen 5 aldiz zein bidala. Eta beraiek 15 aldiz izaten dute, gutxienez, bai. Erabat garbi atera arte. Hori da. Garden, hor eskuekin, beraiek egiten dute hartu, masajeatu, ura aldatu, berriro pasatu. Ikusten duzue, hementxe ura zelan ataratzen den, txuritxo, helburua garden ataratzea da. Osa, ura txorrotatik ataratzen da. Gaina, beraiek uretan sartu eta eskuakin masajeatin behar da. Hor, igurtzi eskuakin hartu, eta, niko relajantea dala erosaten da. Hor badago, rayu saltza ekarri dut, hau dago, ireki, sukaldari japoniarra, hone dauka jatetxe bat, nola da? Bartzelonan. Eta saltza nostra liburuan agertuko da, bigarren personaia bera da. Horra agertuko dana. Michelin izar badauka, eta bideoak oso parregarria dira denak. Sare sozialetan beti agertzen da. Zan egiten dau, hai! Hideki naiz donostin nao! Holan, bideo guztiek, holan, super parregarrizek, berak esaten dau,
honek bere aurraiu saltzenik ekarrizuna, berak daukaulako liburu bat, sukaldaritza japoniarra erraza, etxerako modukoa, ez da komplikatu gabe gehiegi, eta hortean, han asaltzen dute, berak esaten du, 15 aldiz ondo garbitu, gero pausatzen utzi, gero uretan sartu eta hidratatzen utzi beste 15 minutu, gero beraiek erabiltzen dutena, eta bai gomendatzen dute, basaete oso sushi saleak eta arroz hori jatekoak, arroza egosteko lapik horiek elektrikoak saltzen dituzte? Bai, arrozerak. Bai, arroza egitekoak. Olako bat erostea gomendatzen du, ze horrek ematen dion puntua bezalakorik ez da hola. Eta neurri ez daukaz ikusik, ze horrek arrozaetan beti estalita doa, eta guk hemen egiten du normalean. Arroza eta bikoitza ura botatzen du. Berai egiten dutena arroza 200 gramo eta ura 150. Hau da, gutxiago. Baina tapa, ez da inoiz altzatu behar lurrunetan, bere lurrunetan egoten da, eta pausuak besteak garrantzitsua dira, aurrena hidratatu egin behar da, ondo garbitu, hidratatu, euki uretan, orduan, beste, ezberdina, baina, euren filosofiakin eta bakizu, japoniarrak oso olakoa dira. Zorrotza di horrekin, beraz, pauso, holan jarraitzu bida. Eta arrozai, gatzapurtxo bat botatzen da, hori egosten jarriko, eta gero, sushian arrozai, guztetan jake jartzia. Nasketa bat, nik ospina normala jarriko, baina arroz ospina jartzeko bai, aukera daukotzuen, nik sagar ospina edo ardo ospina jarrikotzat, hemen azukre apurtxo bat, ze badauka bere puntu gozoa, beraz, koiaraka bat azukre, eta gatza. Berez, arroza egositza dauenean, hau gorde ingo, eta botakotzeu gainetik. Segia da, sushian arroza jaten dozunean, badaukala puntu bat. Itxatxi itxendana, hori da, almidoiak endu dotzagulako, baina, gero badauka puntu gozo bat, eta garratz bat, eta hori da, ospinak eta azukriak emote dotzana. Eta honek egiten du baita itxastia, honek egiten du, irak egin behar da, ero, utzi disolbatzen, denborat, ero, berotu pixkat, azukrea eta gatza erabat desegin arte. Berotzen dituzu, hori botatzen zaio, eta horrek bai egiten du baita gero, kola lana ero esan dezagun, eta horrek laguntzen dio itxasten gero arrozari, eta noski, zaporea, ze susirako zapore berezia dauka. Pokean, ez dakit, pokean, egia da hor, pokean, Hawaiti datorren zerbait da, baina gero betu moldatu, kontatu pixka zer ingo zuen, da ero poke, esan behar dela. Poke. Nik ustean pokea, beti poke, bada, poke. Eta poke kontuak gero ekarriko jo. Hementxe, nabi, lehengo ingotena da, izokina apurtxo bat ondu, da horretarako ingot saltza bat, eramango dauela. Estixa? Hau da panban. Ez, hau ez da bang-bang, aurreatu zara? Zein da panban? Bang-bang da, gero izokina gainetik botakotzaguna. Baina hau da ontzekoa. Orduan, estixa, soja saltza, eta gero jarriko itxugu. Berakatzautza, eta piperautza. Hori gatzapurtxo bat kontuz, ze sojak bada bizixa gatzian, hori apurtxo bat, hau nahasi da hemen sartuko dugu izokina, erabili arte. Beraz. Masajeak oi asko eri bezala honi ez? Ez, masaje gutxik. Eta pokeak egia da, hiri handixetan behintzat badauz danetan, herri handixetan bebai, ontsa, zidie zabaltzen. Jatetxeak eta gehiago ikusten dira, bai. Bai, algortan behintzat, txikisakin edo 30.000 biztan le ditxu, bi dauz. Txikisa, 30.000 txikisa. Gurot esan, ez tala hiri bat. Vale, va. Da, getxoko hauzo, getxoko. Durangon zabaldu da bate baita egolako. Ez dakit jarraitzen duen zabalik, bakit ire zabaldu zutela bat, eta etxera eramateko aukera ematen zuten da hori, eta poke holan txiki, daneti daukete. Lagun batek esan zuztan, gero egia da Hawaira joaten zara, eta poke bat eskatzen dozu, eta han ez da hemen guan bezala. Han da bakarrik arrozakin, gaina aukitzen dugu beti, egaluzea edo izokina, eta barazkiak, baina soiaz, hemengo batera daukitzen dozu. Lehengo, gaina danak berdina die, lehengo aukeratzeko kinoa, arroza, bakarrik entxalada, arroza integrala, oinarrixak aukeratzeko. Gero, osagai pila bat, arrainaz aparte, Hawaien beti arraina da. Eta hemen txeba aldozu aukeratu. Oiaskoa, txerrikian, nik ikusi izan. Tofua, aldozu edozein gauza aukeratu. Eta gero, hori, normalen izaten dela, aguakatea eta mangoa, eta gaurkoan aukitzen duzu dan aukeratzeko. Eta arrozai botatzen diote sushian nasketa, akizu? Bai, jartzen dago gainera, arroza aldozu integrala aukeratu, edo sushi arroza ditzen dutziena. Beraz, bai.
Beraz, hori bai, izokina, laukitan, tartar bat, Amaia Aldaien tartarra izango basan bezala, barrura. Oso ondo. Bueno, esan dakoa, Hawaiiti dator, eta hau berez, bertako arrantzalek, arrainak harrapatuta ero, iristen zirenean portura, jaten zuten zerbait izan. Gaina, poke batean, sushian ero, araua bai egin behar dana da, beti arrain freskoen izan behar da. Harrapatu berri badago, hobetoan, Japonian iten dizuten moduan, arrandegi badako zu jatetxean, esaten diozu, hori nahi du. Harrapatzen dizute zuretzako eta han momentuan hiltzen dute, zure aurrean irikitzen dute, eta arraina freskoa izan behar du nahi eta nahi ez. Eta hau zen, hango arrantzalean janari bat, eta normalean, hango kukui intxaurre otuarekin, dala hango espezie batekin, arekin ontzen zuten, eta momentua jaten zen zerba izan, gaina hori, arren gordina, eta ezer gutxi gehiago. Hori izan, beraien janarien oinarria. Kontua da gero, Japoniako immigrazioa izan zutela, eta Japoniarreak gehitu zizkioten beraien gauzak, arroza gehitu zioten, soja saltza gehitu zioten, eta, beraien ikutua, ez? Japoniarrak, baina, joera hori, juten diren guztia, sukalde kontuak eta oso perfekzionista dira, eta gustatzen zaiei, nanei buelta bat ematea, eta hobetzea. Eta bereientzako, eta egia da, geratu bada gaur egun arte nik uste dut, hobetuko zutela, ze gaur egun, hau da jaten duguna, ez? Gehien bat, Japoniarrak izute. Bai da banban, no, ez? Hau da, Amaia, banban. Hori da. Ojo. You shot me down. Bai. Bang. Ebentxe, maonesa. Bai. Saltza eta maonesa saltzai gehituko zau, saltza gazigosoa deitzen dana, edo, kasu honetan Tailandiara goiaz, beraz, pentsau zenbat salto gabizen itxen hemen mapatik, saltza gazigoso koiaraka da pare bat, eta gero gehituko zau siratxa, honek emangotza puntu pikantea, eta azkenik soja saltza bai apurtxo bat. Hau joango da, betxo izokina hemen, marinatzen daukagula, entzala ditzen dugun bitartean, hor, ontzen joango da, gero plantxan kosinauko, eta guztiz kosinauko da dauenean, hau botako zau gainetik. Bale. Eta honekin, bukatuko gure izokina. Zutatik kanpo, zutan bertan, betako dizur? Ez, kanpoan. Kanpoan, Bai. Oso ondo. Kanpoan, eta behin, hori, zaporiak xurgatzeko. Esan biotena da, hau, nik asmatu dutela ez, baina normalian poketan beti joten da gordina. Saltzarik ez dute izaten, ez? Saltzarik eta ez da izaten, bai, aukitzen dago. Bai, hemengoan nik Durangokoan behin joan ginen, eta horrelako saltza bat, biberoi batekin, gaina ikusten zen nolako ari finan bota zizkioten gainetik, eta baseukaten bota zioten nolako, ez da gehi, ziratza o zer nolako saltzan bat, maionesa bat, eta hori jan gendun, bai. Bai, da, ukitzen dozu, aukeratzeko, kakauete eta lima krema. Beraz, gaur egun, behintzat Euskal Herrian dauzenak, estie oso zorrotzak Japoniar eta Hawaien tradizioarekin. Baina goxuak oso. Eta nire senarraren ustetan, txikiegiak. Badauz, tamaino desberdinak, badauz SM eta L, baina LAB txiki xapentzen dagakola. Olako janda nik uste, plater bakarra da, normalean, nik guk eskatu gendu, eta beti galdetu itezu ez, eta goziak inda, beti ahondixa, espada ahondixa. Eta, bigarren baten nuke jango, seguro, baina ez, ondo geratu nintzen, ondo, beste... Igual nire zenarrak... Postria jana ben, baina ostra... Ez dakite, nire zenarrak zaka ahondixa hauka, Bai. 2 metro neurtza itxo. Basake handia izango duna, Amaia Aldaira, kirolari guztia bezala, janga, ez dago, gasolinarik, eta dimostarronek, dimakoa, ez duzu nontzakatu ulertzen, bizkaitarra, edo futbolean oin atletiken jolasten ibilialko zen, egon zen atletiken jolasten, baina gero pelotara pasazan, eta, hor, Plasandreak saioan ero 3 aldiz izan da, hor, 2008an hasi zen, ez, Plasandreak guztut, bai, eta 3 aldiz izan da bertan. Artista. Artista. Aurrelari bikaina, Lauterdiko txapelduna 3 aldiz, binak ere txapelduna izan dakoa, saltza gustatzen zaiora, gaina jolasian ibiltzen da. Ni badaude pelotari batzu, adiela, esaten dana, efizienteak hartu, eta honi jolasten, ikusten zaio jolasian iridala, eta gozada bat ikustea nola jolasten duen, ze batzuk, ez dakit,
onak di oso onak, baina ez dut esan jolasean eta divertitzera, beste aldarte batekin, ez? Ikustezula disfrutatzen da bera, lanakin. Eta jokua, guzteteagoan saltza pixkat ikia, eta, bueno, egia da, gero txapelketan basauz, txapelketa batian, aseguratzea joan behar da, eta partidu iraztia, hor garrantzitsuena, irabaztia. Baina, bueno, pelotari trebea, eta txorien ikusten du, orduan, persona pikaina. Gaina, referentzia badauzko oso jatorrala, personalki ez dut ezautzen, baina oso jatorrala badakigu, eta gonbidatuta do, txurien etortzean nahi duenean. Gaur etorri bizan taperra hartzera, berak eskatu duzu da. Bai. Igual, holan, enbio, bertsio berri bat barikutan, famatuek eskatzen da bienean. Eta beraiek gonbidatu etortzera. Betxu, egun honetan emitituko da, ostiral honetan emitituko da, mesedez, ekarra dizu taperra, eta hemen ordu bat erritan bukatza egunean, da. Eramateko bila? Vale. Eta holan, eurak epaitzia, betxu da, nik espero nahuena, edo. Esto zue ondo egin. Txan, padre. Amai aldai da? Ez. A ber, beraiek ekarriko duten taperra, bestela presupuestu dugu zego. Bueno, aukeran... Motil. A ver, erosiko ditu, plastikozko txukotan egoten diena. Berrera biltzea, gero berri sekartzea, eurak garbitzea eta berri sekartzea. Oi, gainera. Eta berrio Donostia inotortzea, Horia. Dimatik Donostira ordutxo bat eukiko, horregatxe, eta gainera taperra nahi dutzazu itxia ekartzen. Venga, ba. Gure kontu. Katillo baten bada, baina, hau katillo baten eman barko, Bouldan ontan. Bouldan ontan, bai, olako platerak, gainera, eske horrek, platerak ez die olako goporrak izaten, olako bolak, eta olako platerak izaten die, platertxo batzuk, altua dienak, baina zapalak, bai, dana biztan egon bida. Ez da, olako gopor baten, txikixe izaten bada, igual osagai danak ez ditzuzu ikusten, orduan, bai. Oso ondo. Bueno, bitu, hemen pelota eta emakume eta hitz egiten ari garen hortan, Usue Fernandez Lasa, honek doktore tesia egin du Euskal emakumeen pilotan inguruan, eta hainbat eta elkarrizketa egin ditu, hainbat emakumei pelotan ari zen dienak, eta, emakumeen kirola orokorrean dagoen moduan, nahiko iskutuan dagoen zerbait. Egia da, urteekin aurrera, pausuak ematen ari dira, telebistan eta, hor, ze garrantzia daukan telebistak, ez? Edozein kiroletan, telebistan agertzia, existitzen zarena seinale da, ez pasaude telebistan, existitzen, eta beraien, laguntzak eta jasotzeko garaian eta batez ere, hor, Euskal Herrian pelotak zein dar daukan ikusita, alderaketak egitea gizonezkoen pelota eta emakumenezkoen pilota, izango zan beltzetik txurira jutea, horregaxe. Ez, orduan, pixkanaka pausuak ematen ari direla, baina bai aldarrekatzen dute pixkat beraiek, ez, beraien tokia, zein hor dagoela, eta, duela urte asko hemen, ez Euskal Herrian, emakume raketisten inguruan txorienen izan egin dugu, izan genuen duela 6-7 urte etorri ziren bertara, emakume raketista horietako ibilizienak, ja dagoeneko baldua zirenak. Hor da, telesail bat, ez? Egin zuten, oso histori politak, pena da, Madrilen eta juten zara, eta Madrilen famatuak izan ziren emakume batzuk, frankismoa gero kendu nahi izan zituena, baina indarrik ez zuela izan, beraiek kentzeko, pentsa ze indar da, ze fama lortu zuten emakume hauek, eta gaina, kirol arriskutsua zan, zego esan, hasieran zizien raketakin eta teniseko pelotekin. Baina gero jazien raketak egokitu behar izan zituztela eta larruzko pelotekin, larruzko pelotak gogorrakin. Inungo gabezik gabe. Eta hor, uste dut, istripu bat baino gehiago egon zan, eta hildakoren bat ere tartean egon zela. Olako pelota bat buruan ematen baizu, ojo. Eta, beraiek, ez, fama egunkaritan pila bat agertzen ziren, gaina, hor, erderazkoak ziren, agertzen ziren esaldiak, ez, beraietaz, la dama de no seke, el de la raqueta, eta holan, larritan da jarrita, eta, hori haber Euskal orokorrian emakumeen kirolarekin lortzen dugun, eta hemen gaur hitz egiten ari ganez emakume pilotarien inguruan, hemen dik gomendatzea da nahi partiduak guztera, zemenetan kriston maila dago. Ni ondan horako diru bilketa bat behar izan gendun, eta Imanol Agirre, pelotari hoia, eta ero Iratxi Ibarra, eta norgi etorri zen, eta palara jolastu gendun, baina, mutil daneska parejaka eta txarrena izan. Normala da moduan. Baina korrika gehien izabena pelotan atzetin dago, Bai, izerdiaz botan azan. Zehose irabazi zen hon.
Bai, Baskaria, urrengo partidua galduinak. Onartu da dago, ez dago. Dauena, gauza dien moduen, da... Baina, bueno, gomendatzen dizuet, jutea ikustea. Eta bestela, nahi bauzue plazandreak, nahi eran sartu, eta ben, eta plazandreak idatzi, eta hor dauzkazu saioak. Oso ondo. Guk, egin dugu erreztako parterik zaiena. Bai? Eta da, aguakate bat bere puntuan aurkitzia. Ze hori biltzen zen masajeak eta emoten, bat egoten da oso gogorra, bestia bigunegi, eta misteri bat izaten da, ez? Zabaltzen dozunean, ia zelan dauen txorienen zuzenean aurkitzia, baina hau zen, ondo, puntua. Bere puntuan. Orduan, hemen txaukau, mangoa, lusokerra, eta aguakatea, ontsa ingo ditugu nazi, lima sukuakin, oliba olioakin eta martorixakin entzalada izango basan bezala, da gero bakarrik geratzen jaku arroza bukatzia, isokina plantxan eitxia, eta dana nahaztia. Oso, no? Beraz, joango gara gutxinaka. Bueno, esan dizut hemen kirolariak osea handia eta izaten dutela, eta jatun hona diena. Bai. Bueno, guazen mende batzuk atzera ikera. 2005 urtero. Grezian gaude. Vale. Bueno, Grezian, gara hartan, rixumeak, normalean jaten zituen, barazkiak, zerealak, eta noizian baina da. Bueno, orduan ja, olimpiar jokoetan da parte hartzen zuten atletei eta aragia ematen zieten, eta aragia besterik ez zuten jaten. Osa, dieta berezixe zaukien, kirolarixe. Eta gainera, albazan, askok jaten zuten gordina zeolan esaten zuten, animalia horrek zeukan indarra eta energia guztia zurgatzen zutela. Bueno, hor zegoen, Krotonako Milon deitzen zen bera, borrokalaria, 6 aldiz irabazi zituen olimpiar jogak borroka. Honek esaten zen, egunean, behi bat jaten zuela, behi oso bat. Behi osat, egunean? Egunean, behi oso bat. Hori kondaira bat da, hori zinezkoa da. Ez, holan izan, 10 litro ardo eraten zituela, eta 8 kilo ogi jaten zituela. Euskal Herrian ziur badagoela basajaun bat, holan elikatzen dara. Alez bere ondorengoa da. Nik uste dut hortik etorriko dala, familian, tirakak Greziatik zerbait daukala. Honek, olimpiar jokoa 4 urteri behin ziela, esaten. Bere entrenamendu bezala, txahal bat hartzen zuen, gainean, eta berarekin egiten zituen 120 pausu. Egunero, 4 urtetan txal berdina, eta 4 urterekin, txal hori behia zan. Eramaten zuen olimpiar jokoak izaten zien lekura, han hiliten zaben, erre eta jan iten zaben, borrokan egin baino lehena. Nik hori pentsatzen dela, historia tipikoa belaunaldi pasa dela, belaunaldi bakoitzak gehitzen zotzan kilo bat, behi bat, litro bat ardo, eta azkenian, josan... Bueno, daude historia beratzat, filosofia idatzi zuten berataz, gero, noski, garai hortan, borrokan egiten zan, baina gerlaria ere bazan. Zelan ez, denborarik bazaukan. Hombre, entrenamendu moduan. Bueno, hartu, ez dakiz zenbat gerratan parte hartu zuen, heroia zan, gero, olako klase batean, filosofia klaseetara juten zan, esan zuten, olako, lurjauzi bat eror zala, eta ez da, teiatu erori zala, eta berari esker, eutzin ziola teiatu hai, eta ikasle guztiak irtetzeko aukera izan zuten, da, heroi bat, gaur egunean, Tor esaten nuen maite nuela ni txikitan, Tor. Milon. Milonek izena dauka, eskaza. Horre, marketingeko norbaite beste izema, jarri beharko zen. Milon, superroia. Deitu miloneri. Supermilon. Supermolon. Bueno, guren txala prest, arroza bebai martxan, milonei hau gutxi pentsako jakonez. Holan ez? Pentsutan? Eta errezako zut ogia zela nik esabian. Ze ogia esan gure gaur egongo bageta iretsu horietako Garagarrakin, gero itxasoko ura sartzen zioten, ospina sartzen zioten, eta holako masa bat, nola ez du irabaziko beti honek? Nola ez zuen? Bueno, eta tipo hau, benetan, existitu zan, 6 aldiz irabazi zituen, eta horrek, itzen zituen, horren, ez dakit, betikoa, ez puztu iten dire gauzak, gure pasajaunak eta indartzua ziren, baina seguro hemen ikusten ditugu hor dauden, ez dakit nun, horre endaian dauden, horre, Doniban eloitzunekoak ez, bota zituztela ez dakit non pasajaunak. Hainbesterako esan izango, gertu hau egon gozat, aiako harrietatik ez zituzten botako. Holako,
historiak eta, beti pustutzera jo izan dugu, baina ze ondo, ze politxa dira, no? Bai, ez da, gero kontatzeko Hombre, politxa badie. Kontatzen bozu, jaten zituen 200 gramo aragi eta eraten zituen 200 mililitro ardo. Ez, gero, 10 litro ardo, gero... Eta hori entrenamenduan, zu pentsa, hartu 10 litro eta gero 1 metroko esprina. Eta antidopinek etzegon horren. Bueno, hemen lehenin jogu nahazketa. Ospinana, azukriana eta gatzana, arrozera. Berez, arrozana hasi eta utziko gordetzen. Egin arte, bitxartian badukau hemen, sua, prest, izokina itxeko. Berez, hau barrura, hau praukau. Oso ondo. Beruan jungo dugu, jango du errezeta hau, Piteli? Bai. Oso ondo. Beraz, izokina barrura. Eta gero, bang-bang. Eta gero, bang-bang. Gustau gatzu, izena... Izen horrek, hemen, horri jarri bat... Mitiko... Abestia, zema parranda oteiz dugu. Bat baino gehiago. Nien ez parranda saldia. Hori beste batzu die, ez da? Bueno. Zigora, talako ez da zu platertxo bat, ia zuri zein pentsatak atzu egokisa? Baina bola, orduan traterean zerbitzatuko gazu ontan, ez da izango... Plater sakon baten, betxu bolakotan. Hori, baltza, grisa... Olakoa. Vale. Zenarran pentsatzen, bere tamainako... Ez da asko, Zenarra behar du, hau, baina sakonera honekin, Gutxi gora, guk, hemen, ez dakit, badaukegun hori haindik, ez hau iten zuten, oieria zen badakizu Euskal Bustingintzaren museoa dagoela, eta hor, daude, gero jute mazareten museoa dago, eta denda ere badago, ez? Katillo ezberdina, euskazueko, saltzeko katillo ezberdinak, eta bat dago... Tamainan arabera. Bai, bat dago lako handia. Bakizu zen ditzen den? Milon. Ez. Abadearen katilloa. Bai. Eta horrela, zan. Abadeak lehen, bisitan juten ziren askotan etxe, eta zerbait ataratzen zitzaion, goizian etartzen mazan, gozaria. Eta, bueno, abadearen katilloa zeukaten, eta zan, holako, katillo deitu, holako orina lantzeko bat, oza, handitxa, tamainoko bat, eta izena polita doka, eta, bueno, eta zentzua. Bai, ebentxe, gure izokina, vale. Egin da. Eta gero kanpuan da, gero saltza bota berdi gunean, Hori da. Oso. Eta ontxe. Eta hemen, arrautza frigitu bat dolan plantxan. Pasai, utziko tutor, eta garbitxu baino lehen. Ideia moduan, Garbitxu baino lehen, eten daldi xeitzen dugunean argazkixa atarateko, einzuk. Vale. Arrautza frigitua. Karri aldo gire gazkenen gaur. Ez du karri aldezeko gire, ez? Bueno, ez atara, ez lasai. Bai, nik ere ikasiko isilik gote. Basabi jaurpegi xagartzen, bai, norbait deitu nau. A ber, alezeri gero botatzei, ez dauz, ez teko zu indarrik behi bajateko. Ezer hildi bat. Ezetz? Behia iguales, baina txaltxo bat olan, Bueno, ba. Ardo pixatekin bustitza olan launtzeko, suabe, denbora eman da. Daukau platera, vale. Hemen txe. Arrozabe, prest. Bai. Berez. Jarriko dugu, oinarri bezala. Gauringo... Vale. Ez hau dut hori tamaia desberdina daukela, gauringo ese tamainakoa. Hau alderze. Bai, ez? Bai. Osa, hau janda gero bigarren plater bat janako genuke. Ez, plater bakarra da, baina, bueno, tamaia desberdinetako beba dauz. Hemen jarriko proteina putxo bat. Hau da, izokina bang saltzarekin. Ja. Eta gero jarriko dugu, entzalada. Berez, hau izango da, bueno, gure pokebolaren, gure bertsio kosinatua, eta ez dakit, bueno, Amaia Aldaien proposamena, aputxo bat desberdina zan, baina nik uste dut, gustako jakola, Ze badauka berak esan dauen bezala, aguakateren lehuntasuna, bauka punto garratza. Ari bota diosu ez, honi dauka zitrikoa. Hori da, dauka limasukua eta martorria. Eta gero hau, Patri, naziten dute beraiek? Ero hartu pixkat, nik uste dut hartu dala bere gauza, ez? Baina nik uste dut hori bai bakoitzan gauzia dela. Beraz, hementxe, gure izokina bang erara, poke bowlean.
A ber, txiki bang bang. A ber, arroz pixka, ba? Hemen altu bidat danetatik apurtxo bat. Bai. Ia posible dan. 3 osagaiak? Hau, honekin ona. Osuna. Oso osua. Oin. Hau. Jo. Ez dut txarto, Igual... Honean zeukan? Aguakatea? Dauka lusokerra. Lusokerra. Claro, esaten zer da hori, meloi puntu hartzen niona, enekien, bai, lusokerra. Hori, orduan, Una. Durangon bada, baina abadinon, badu pokebola? Abadinon, ez. Zabaldu indiko orduan. Bai. Eta... Abadinon, egeixo, Goiazko herria, Saieski, bai. Bai. Nire pentsatzen banik hau itxen dut eta zuk tartarra. Baina, bueno, ez badugu abadino itxen txorienen nengo. Izokin eta aguakate tartarra katiluan raiu saltzarekin, ero saltza minarekin, izango du. Egia esan bitu, osagai pilo bat dauzkat hemen, baina denak izango dira nasi eta batu. Nasi eta, errez-erreza, zedane haitxu ja moztuta, orduan azkar egingo dugu, eta nik ere amaian aldatu indu pixkat. Izokina freskoa beharrean, ketua ekarri dut, izokin ketua hemen laukitxo eta moztuta, hemen daukat, zure aguakatea ez ozidatzeko gaina limoia bota dio dela, eta horrek emango dio berak eskatzen duen limoi ikutua, eta gainerako osagaiak nola batuko ditun? Horrela. Raiu saltze egiteko, 2 olioak nasi eta berotzen jarri. Jarraian, tipulatxa, tipuleta, jengibrea, baratxuria, antxoak gehitu eta utzi erregosten. Egin da daudenean, atara zutatik eta horra laranja azala eta soja saltza piperminarekin bat gehituko dugu. Egun batetik bestera gorde. Tartarrari, arrautza gorringoa, soja saltza, ziapea, tipulina eta antxo batzuk gehitu eta nahasi. Aguakate tartarrari, osagaia botako izkigu, eta nahasi, eta gero, biak katilu batean zerbitzan. Bueno, soja saltzarekin hasiko, soja saltza ez, sesamo saltza, olioa. Hau, sesamo olioa dana? Sesamo olioa, Txabal. Eta berez, nik uste nuen hau zala, idekin errezeta, berak asmatu da. Ez, han sesamo olioa bakarrik erabiltzen da. Nik hemen daugat 200 oliba olioa, 100 sesamo olioa. Lehuntzeko. Eta hala ere, usaia ja hemen daukaguna da bakarrik sesamoa, dena da sesamoa. Eroste bauzu egunen batean sesamo olioa, erabili behar da oso gutxi. Hau gero azkenean kontutan izango dela, izaten dute italiarretan hau saltza mina pixkat botateko gainetik, gauzei, baulako zerbait iteko izango da. Orduan, ez boten sala bati sesamo olioan, oliba olioa botat. Ez ez da hojaterik hori. Eta bapes, zaporera oitxuta ez pasau, azkenean sesamo olixuan zaporia bada oso intentsua, eta horregatxik hemen txorien erabil izan dugunean, ikusten badozue edozen programa, beti erabiltzegu, holan bat, antakatxuak, koiarakada bat, asko jotase, egisa da gainera, zaporiak beste zaporedanak eskutatzen ditxula. Orduan, kursi daukot probatzeko hemen zelan geratuko dan. Vale, hau berotzen, orduan hemen zebotako dugu, tipuleta txiki bat. Bestea gordeko dut gero tartarretako. Hau da tipulatxa, txalota ditzen dena. Txiki bat, bai, barrura. Baratxuria, 2 atal, txikituta, hauek ere. Berdin zego, txiki espada hobe, lasai, gero, bueno, gainetik. Jengibrea, 10 gram gutxi gora, bera, zurituta eta txikituta. Eta antxoak, botako izkiot, pare bat antxoa txikituta besteak tartarrari botako izkiot. Honek, erregosten utziko du, eta gero jarraian botako dugu laranja azala, soja saltza, eta hemen daude piperminak berez ziren 30 gramo. Hor daude 10 bakarrik. Sesamo zaporiakin eta pikantia joango da. Hori badakigu. Pikantia izango da hori, zua botako du. Eta ikusten duten zure osagaien artean, zigor, zure tartarra izango da gehiago, estik tartarran antzera, Japoniako tartarran baino, ez?
Japoniako tartarrai normalian, botatzen jako, soja saltza, sukuren bat, lima edo limoi sukuren bat, eta, bueno, gatz apurtxo bat. Oso osagai gutxikin doia, ze eurak nahi dagoena nabarmendu da, aragixan zaporia, ez? Era destura, hori da fresko azkenean, zaporiak eskutatzean gabizen beroa ditzen, hori. Baina, estik tartarra edo tartarra itzen dana azpizunakin edo aragixakin, hori gehiago da Europako zentruan oran asko jaten dana, horrei bai botatzen dakola ziapea, arrautza, lusokerrak edo ospinetako lusokerrak, kaparrondoak eta olakoak, eta horrek zuek oratu dituzu izokinan dako, ez? Kentzeko oskaiutik, ze kaparrondo hauek dira onduak, dira, koiaka txiki bat, lusokerra ere hor ospinetan hainbat denboran geneukan, gero batzuk maionesa botatzen diote ero bestela arrautza baten gorringua, eta gero oliba, eta horrekin zeiten da maionesa bat azkenean, berdina lortzen da, ziapea ere botako diogu, eta kontutan izan, hau ez dela freskua, gu daukagula da hemen ketua, izokin ketuarekin, orduan ezberdina izango da era bat, hau, bilu, zure hai bota aldiot, ez? Lusokerra, hau da aguakatea nahi, Nire izango da aguakate entxala da. Ez. Tartar. Botako diogu kaparrando batzuk, tipuleta ere botako diogu, txak. Eta, honi, nik ikutu ezberdin moduan, antxoa batzuk oliotan botako izkiot. Hauek, atzera, eta bain, olio txorrota hau batekin, eta soja saltza pixka batekin, nazen goitut, bi egotako diet. Bikain. Epa, bat, eta bi. Eta nazten. Da zigor, zuk, oindala, zenbat, ez tozula ikusten, igual, herrixan edo, txakur gidari bat. Betu, Durango emakume bat zegoen, bai? Eta aspaldi egitza da, ez dudala ikusten. Eta emakume hori itxu bat zegoen, eta txakur olako, gaina esan, honek, esan da, eskotezeko txakurra. Bai, golden retrieverra. Horrek, miaskatuz hiltzen zaituena. Olakoa zeukan polita eta miresgarria esan ikustia nola gidatzen zuen da zelan ibiltzen zian, ez? Baina aspaldi ez dut ikusi gisa esan. Arrasaten ezagutzen hauen, bebai, aspaldi ez dutela ikusten, baina nik ezagutzen hauen, honek loterixa saltzen zituen gizon badek, nun zaukan labradore beltz bat, esan politxa da gainera jartzen zutun karteltxo bat. Ez ikutu mesedez lanean dago. Bai. Hori oso garrantzitsua da, holako txakurbidari bat ikusten duzunean, ez da familiko txakur baizik eta lanian dauela, dau bere jabiaekin gidari lanak eitzen, eta berez, ez jako entretenitu bier. Eta datuek deitu hostie atentzioa pila bat, ze Euskal Autonomia Erkidegoan bakarrik 28 txakur gidari dauz, eta Nafarro garaian 9. Berez? Osa, ez da, ni pentsatzen dauen, geixo egongo ziela. Ez, baina bai, geroz eta gutxi hau dauzela. Honek animaliak die oso beharrezkoak euren jabien segurtasunerako eta eurak gidatzeko da euren egunerakotasunean funtseskua die, eta gizartia bai hobetzeko, baina, bai, ez da pentsatu dut. Ni bakirana da, entrenamenduak izan aldia urtetakoak, ze azkenean lehenengo ikasi behar du zarat artean egoten, jende artean egoten, ikasi kasu egiten, gero, zuk esan duzula, ez entretenitzen janari usaintzen badu ez joan, saltxitxa, ez. Hori da gainera, entrenamenduko zatirik zaiena. Ez, azkenean, deitzotzena desensibilizazioa edo arreta jartzia jarribidean tokixen, ez? Egisa da txakurrak, ikuste dituztela beste animalixa batzuk, zarata ondixak, janarixa lurrien, jendia hurbiltzen dela eurei ikutzen, eta horrek itzen dutze, deskonzentratu. Orduan, konzentrazioa da oso garrantzitsua. Eta gero, trebetasun espezifikoak jakiten, ez? Ze zure etxeko txakurrak jakingo da, nirea bezala jartzen, eskua emoten, janarixa daukotzenean, da horako gauzak, basikoak. Baina, gidari txakurrak... Zeharkatu, gaina, nik, etxerako bidea, segero, egia da, entrenamenduaren zati handi badaia, bere jabea izango den pertsona horrekin, egin behar dituela, hilabeteak, entrenamendu jarraitzen, bata besteari ezagutzen,
eta, bueno, ze etxetan biziko dan, nun biziko dan, ze ibilbide egingo dituen, eta horre guztiak ikasi barretu. Bai, eta normalian, izaten die, txakurranak, izaten die, batzuk, izan bide txakurrak nun sozializatzeko erresa dien, eta onak, eta bueno, ikasteko bebai gaitxasuna daukiela, normalian, hori labradoriak, golden retrieverrak, segorrek esan daben bezala, horrek eskotesko txakurrak, eta hartzai alemaniarrak, bebai. Nik hori hartzai alemaniarrak ez dut ikusi. Hombre, ez duan imaginatzen da Euskal Hartzai bat. Urduria dala, mugitua dala, Euskal Hartzai ez dut imaginatzen, baina bai izan berdia holan, txakurrak, lasai ikutu bat ere behar dutenak, ez? Eta horrek, bai identifikatzea ditut pixat lasaiak. Bai, ez, beti gomendatzen die, ikusten dituzu bai beti ume artian, da familia ukitzen bozu, txakurra diela, onak. Bueno, lagunok, hemen, itzaldu dut, barazkia pixkat, azkenean bigunak egon behar dira, gero jateko. Badago berzio bat onena, saltza onena, kurruskari usten dira barazkiak, gaina beste ikutu bat izateko. Laranja baten azala, soja saltza, koiarak bat baita ere, eta pipermina gupidarik gabe. Hartu, botako diogu, ondo nazi, eta hau, egun batetik bestera, pausatzen utzi behar da. Nik, imaginatuko duzu moduan, etxetik ekarri dut. Egin da. Bale. Hau da. Gero hau, hartu eta aukiten duzue, honek aguantatzen dugu, pila bat. Oskailuan gorde dene bat zuen, hobeto. Hori kontserba baten sartu da, itxen dozula, aragi bat edo da, gainetik bat, tximitxurri bat izango bazan bezala. Hori da dauka, orduan, baina beraiek ramena, sushi ezberdinei eta gainetik, holan pixka botatzeko gustoko duenak erabiltzen duten. Rayu saltza. Orduan gu, bikatillo ingo ditu. Hemen indut arroz pixka bat. Koiara bat hartuko dut, eta ingo dut, venga, bat. Bedi ese tamainokoak ez, lehen egin dugu M, hau L, eta zuria... Nireak gainean jungo da, holan, estalita. Hau, hotza edo berua, nahi duzuen moduan, Eta hemen, beste bat, venga. Aguakatea, ningo, ze kolore aldetik eta... Nahi duzun toki izan, zigor. Zu zara daltonikoa. Bai, niri berdin zaitu. Zuk aukeratzen. Zuri oberen geratzen jatzonien. Bai ingo diona, hau zan, tartarra, aguakate eta... Nahasi. Eta izokinana. Orduan, oin bai, hau izango zan, Amaiak eskatu diguna, eta ia zan, kombinazio dexente ikusten da, zerbait bada, eta ingo duguna da. Betxua, Amaiak bebai jarraitzuko dago ez, bere entrenamenduan olan dieta on bat. Berezizia. Eta bueno, dietan parte hau izaten bada. Ez da gaizki biliko. Ez da gaizki biliko ez. Eta hemen, bitelin. Bitelire... Segaur egun jatetxe guztietan... Tartar vegano. Aukera da, baina, zuen jatetxe, edo zen jatetxetara jute zate eta... Pargatu, ni barazki jalea da naiz. Eta aukera egoten da. Zu ordea joten zara barazki jalean jatetxe batera eta pargatu nire lagunekin ator, baina nik txuleta ba nahi dut. Ez dizut ematen. Logikoa da. Hori ere ez da ditu, betu barko zan. Bueno, oin. Rayu. Saltza, pixka bat. Pixka bat. Pixka bat, ez mucho. Zu saltza salia zara, pikantia gustatzen da. Bai. A ver. Ez da inbesterako. Bai. Rayos y centellas. Amaia, hemen daukazu urreko finala baino lehen jateko izokin tartarra rayu saltzarekin. Viteli, ez diot, a ver, bota eskero gehi hau, bueno, nea, hoi gozo holan kratuko, nahikua daukala. Ez pikantia pentsatzen? Holan astuta ez. Ez, nik uste arroza bai lehundu itxen dauela, eta aguakatiak eta... Ez dakit ni berai esen botatzen dioten, padre. Holan, tanta batzu bota izio, gainetik, gehiegi gabe. Mea oso goxua dago, Beitu, ez dut bape falta mototen izokina. Nik ez da. Nik badaukat. Eta honekin, azte... Pikantea, bukatzen dugu. Pikante honi. Bai, holan ditugu dugu. Nik uste hos baietz, Zai, hauki ditugu platera, sutsuak. Berez, datorren astetik aurrera,
leun hau etorriko gara, bentsat, astelenean leun gatoz, ze, astelen goxoa dia. Beraz, asteburu ona pasa, eta bueltan gauz. Disfrutatu, etorri mesedez. Agur! Agur!